Gero berriz, edozein eragiketa egiteko, prozesuan ere, erabiltzen duzu komunikazioa. Hitzezkoa, hitzigabekoa, edo digitala, erabiltzen duzu. Eta adierazteko ere, hoi erabiltzen duzu. Beraz, estrategikoki oso importantea da, zehar kompetentzien, zehar kompetentzien bezala, bost zehar kompetentzia hauek bereztu daitezke, bereztu da dizke, baina edozein ekintzetan, pentsatzen edozein ekintza, edozein ekintzetan bereizte zeinak dira. Zerbait egiten baldin baduzue, ondo pentsatzen jakin beharko duzue, elkarrekin lan egiten jakin beharko duzue, gauzek egiteko ekintzailatzako printzipioak erabili beharko dituzue, zuen oreka pertsonala, empatia eta asertibitatea norbere izatea importante izango da, eta komunikatzea jakin beharko duzu. Azken batean, bost dira desberdinak, baina ekintza batean, bostak dira ezinbestekuak, eta bane ezinek. Eta ardatza izan daiteke edozein horietako bat. Askotan, ikeragarrizko sakabanak eta daukago ikastetxetan, adimen emozionala, elkarlankidetzako, ez dakiz, mila proiektu dauzkagu, baina ikuspegi ontatikan importantea litzateke, hartu ardaz bezala edozein, baina guztiak bost zehar kompetentzia hauek gara ditzatela. Kompetentzietan oinarritzeko hezkuntzan, ardatza edo egiten eta egiten ikastei izango litzateke. Baina ikusten duzute hor, alboetan komunikatzen ikastea dagoela zehar kompetentzien, zehar kompetentzi modura. Horrelaxa definitzen dugu kompetentzia digitala, nolabait ere komunikatzeko kompetentziaren osagai moduan. Orduan ez da aparteko zerbait, baizik komunikatzeko kompetentziaren barnuan dago kompetentzia digitala. Eta esaten du, hitzezko eta hitzigabeko komunikazioa eta komunikazio digitala modu osagarrian erabiltzea da komunikazio egokiak eta eraginkorrak egiteko egoera personal, sozial eta akademikoetan. Hau da, bizitzako egoeretan. Hori izango litzateke, modu osagarrian. Eta gero berriz dator, bakoitzaren, osagarri bakoitzaren definizioa, horiek danak aurkituko dizute bai lehen aipatu dugun dekretuan, eta bereziki dekretuaren eranskinean, era osatuan eta askoz ere zabalagoan aurkituko dituzue. Laburbilduz, zein da nola bat ere ikuspegia. Irudiontan ikusten duzue, kompetentzia digitala kokatuta dagoela, komunikazio kompetentziaren barruan, horren osagai bat bezala, era integratua lantzekoa, eta era berean kompetentzia digitala dala zehar kompetentzi bat landu daitekena. Baldin eta uztartzen baldin bada bizitzako egoera guztien eta bizitzako egoera akademikoetan baita ere ikastarlo eta ikasgaien bitartez. Eta garatu daitekela zehar kompetentzi hori, kompetentzia digitala, baldin eta uztartzen baldin bada beste zehar kompetentzi guztiekin. Bestela izango litzateke, adibide bat jarrita bezala, kotxe bat karrozeri ona daukana, baina beste alderri batetik motorrik ez daukana. Motorra, kompetentzi digitalaren motorra, beste zehar kompetentziak ematen diote eta baita ere ematen diote disiplina barneko kompetentziak. Biak dira nola bat ere osagarriak, ezin dira gezi horiek garrantzia handia daukate. Joan etorri badago guztien artean. Kompetentzi digitala lantzeko zehar kompetentzi bidez landuko duzu hori, gero ikusiko dugu nola, eta era berean, zehar kompetentzi horre kompetentzi digitalak laguntzen du disiplina barneko kompetentzia garatzeko, baina disiplina barneko kompetentzi horiek ez baitu oso kontuan hartzen ezin dezu kompetentzia digitala landu. Hor dago nola bat ere guztien arteko osotasuna. Eta hau erronka bat da. Norbatik esaten zuen, laurta dira bukatu dudala nire ikasketak eta bar da bar, erronka bat da. Eta hortan gabiltza eta guztiok erne egon behar dugu. Eta Europako markoan, 2020 Europar lankidetza markoan, batetik, lehenengoan esaten da, erronka badala nola ziurtatu pertsona guztiak, oinarrizko kompetentzia garatzea, oinarrizko zehar kompetentziak eta disiplina barnekoak. Uztarketa hori nola egin. Zehar kompetentzien eta disiplina barneko kompetentzien artean nola egin uztarketa. Ikasten eta pentsatzen ikastea, komunikatzen ikastea, elkarrekin bizitzen ikastea, norbere izaten ikastea, egiten eta ekiten ikastea, nola uztartu disiplina barneko kompetentzietan. Hau da, nola matematikaren bidez, naturzientzien bidez, musikaren bidez,
irakatsi daiteke edo ezi daiteke pertsona oso bat matematikaren bidez pentsatzen eta ikasten ikasiko duena, komunikatzen ikasiko duena, elkarrekin bizitzen ikasiko duena, norbere izaten ikasiko duena eta kompetentzia digitalare landuko duena. Hori da pixka bat dagoen ikuspegia eta laugarrenan esaten du nola eragin oinarrizko zehar kompetentzien lorpena, nola operatibizatu zehar kompetentzio horiek hitz handiak izan ez daitezen. Bizikan zerbait gelara eramateko moduko prozedurak eta jarrerak bideratu daitezen. Nola eragin oinarrizko zehar kompetentzien lorpena, kompetentzia digitala, ikasten eta ikasteko kompetentzia, ekintzailetzerako kompetentzia eta kontzientzia kulturala. Beraz, hau erronka bada. Eta gu nola bat ere, murgilduta gaude, erronka horrek. Klik ez, klik. Klik a klik.